mila noski, eta Gipuzkoaren da hori. Beraz, eta Nafarroa barkatu, 254. Gure historiaren zehar izan den bezala, beti izan da horrela, 20. mendera iritsi arte, Nafarroa izan da hegoaldeko lurraldeen artean populazio gehien izan duen herrialdea. Eta Inglaterra garai horretako potentzia nagusienetarikoa, 9 milioi biztanle zituen, oso hartuta Irlandarekin eta bar 15.000, eta Frantzia 30 milioi. 30 milioi zituen Frantzia. Italiak 18, Espainiak 11, eta populazio ondiena Txinan, baina betidanik ematen zuen Asiako kontuak beste kontuak ziren. Hain zuzen ere, garai horretako populaziorik hiri handienak Txinakoak ziren, Guangzhou, Hangzhou, Nanjing, eta bar. Europan populazio hiri handiena zen Londres, 700.000 biztanleekin, eta Paris 500.000 biztanleekin. Donostiak garai horretan 9.000 inguru biztanlea zituen. Miriam, usatu nahiz horretan, hor dago, gero galderaren bat edo baldin badago, egon daiteke. Garaiko Donostia ipatu duan bezala, 9.104 biztanle zituen, Harresiaren barruan, beraz, gure barratik ona, Harresitutaren hirian, 5.888 biztanle, kanpoko auzoetan 3.726. Augustuak kale honek beste izena zuen, General kalean, plaza duen izena hain zuzen ere, eta auzoak ziren San Martín, Santa Catalina, Urida, Egia, Amara, Aiete Barne, Antzieta San Loyola, Lugaritz eta Ibaeta. Donostiako herri hiri Harresituan 7 etxe bakoitzean, 7 gutxi gora bera, hori da estadistikaren arabera, 7 heldu eta hor bat bizizan pisu bakoitzean, etxe bakoitzean, eta kanpokoan 2 heldu eta hor bat. Beraz, alde nabarmena, askotan zaindariak eta egileak eta barruko hirian bizi zirelako. Lau Eliza, Santa Maria, Santa Teresa, San Vicente eta San Telmo espetxe bat, kalean, eta gero Azoka, plaza berrian, gaur egungo Konstituzio plazan, eta beste 2 motako azokak, Estabrinez kalean Arrainena eta Irulo kalean Arrainena. Eta jentean soldadoak bizitzen. Bi alkate, garai horretan, bi alkatek zituen Donostin, garai horretan bezala, bata Manuel Elorza eta Gogorza barkatu eta bestea Miguel Antonio Bengoetxea. Horiek dira, datu horiek toki guztietan aurki daitezke, baina oso hiri barrukoa behintzat oso hiri elitista zan. Barrukoa eta kanpokoa ikusita Donostiak 1.119 etxe eta basarri zituen. Horien artean jabeak zirenak 313 bakarrak ziren. Beraz, esan dezakegu jabe bakoitzak estadistikaren arabera 4 etxe eta basarri zituen. Rankina egingo bagenu, Donostiako garai horretan ari naiz 1812ko kontuetaz. Hore Biondo Moia zan ranking honetako lehenengoa, 15 etxe eta 8 basarri zituna, eta Marqués de San Millán, beste horren beste, Marqués de San Millán, agirrea izeneko tipo bat, garaiko okendo ondorengo bat, ez? Eta komertzianteak, garai horretako importanteena, Joaquín Juni Barria, Jose Mari Garaioa,
Jose Aramburu, eta bar. Eta gero, zutearen ondoren, horren ondoren, burgesi bat sortuko litzakela, eta izenak askoz ezagunagoak egingo zaizkigu. Goikoa, Berminan, Collado, Zintza, Brunet, Itxagüe, Aramburu, eta bar. Garai horretako baserri guztien izenak, kalearen izenak, erroldak eta bar, hor daude, norbaitek interesa baldin badu, gero hemen datuak hemen badaude, ez? Etxedorre batzuk ere, Zikun Donostia garai horretan, Artadu, Lizartza, Lizmendi, Iriake, Beraztegi, eta bar. Zutea, 1813ko eguna, askotan esan da, nik usten dut beste urtetako hitzaldietan ere horri buruz hitz egin da, ez dakit merezi duen, nik azpimarratuko nuke bakarrik, uztailak 25ean lehenengo erasoldia ematen dala, alde batetik jakingo dezutenez, hemen Donostian 5 urtez frantses armadak hemen egon zala, Donostian egon zala, Tubenot izeneko general batek gidatu zituen lehenengo urtetan gidatu zituen Frantziako armadako soldaduak sortu zuen, general honek sortu zuen garai horretako deitutako Bizkaiako gobernu esan dezakegu, baina gobernu autonomoak alde batetik, eta gero Nafarrokoa beste aldetikan, Euskal Herria banatuta zegoen bi gobernu autonomo desberdinetan, gogoratu beharko genuke agian garai horretan ere Dominik Garat iparraldeko diputatua Frantziako Asamblea Nazionalean aurkezten duela Euskal Herria izateko proiektua herri bat Fenizia Berria izeneko herri independente bat, gauza batzuentzako gauza anekdotikoak, guretzako mito izan daiteken beste gauza. Baina guzti horiek beste kontuak dira. Egun horretan esaten dudanaren arabera, 25ean, uztailak 25ean iristen dira, lehenago iristen dira Gipuzkoako bataioi batzuk, 3 hain zuzen ere, iristen dira Donostira, jakina denez, Frantziako armada, Frantziako bidea hartzen duela, Madriletik Jose Bonaparte Kronoa usten duela, eta okupazioa Espainiako Iberiako okupazioa Frantziaren aldetikan, Rusiaren porrota eta bar gutxitzen hasten dela, eta orduan nola baiteko iesaldia, ez? Gasteiz da, Bikainak 21eko azken urratza, edo azken urratzatariko bat, frantsesek galtzen dutela azken borrokaldi handienetarikoa izan ziteke, baina handiena, eta handikan urrengo urratza izango zen Arrasatekoa, eta urrengo hiria, frantsesen esku dagoen urrengo hiriak dira Iruñakoa eta Donostikoa. Eta aipatu dudan bezala, 25ean da lehenengo erasoaldia, porrot egiten dute Espainiaren aliatuak direnak, hain zuzen ere Inglaterrakoak. Askotan esaten da, Inglaterra da Espainiaren aliatua, nik esango nuke justo kontrakoa. Espainia da Inglaterrako aliatua, garai horretan munduan zehar piztuta dagoen gerra orokor horretan. Hori gertatzen da 25ean, Donostiaren Frantziako armadaren generala da Emmanuel Rey, Gazteluan dagoen daudenak eta bar, esaten dutenaren arabera, hori jakitea zaila da, baina garaiko dokumentuen arabera esaten dute Frantziako armadak 4.000 inguru soldaduak dituztela, eta aurkezten dutela
31erako aurkezten da bigarren eraso bat. Eta hortarako, egun batzuk lehenago hartzen dute, Inglaterrako armadak hartzen du Santa Clarako uhartea, sartzen dituzte sei itsasontzi Kontxako balian, eta eraso handia Gros aldetikan abiatzen da, eta jakina denez, beretxatik sartzen dira, goizeko 11etan, eta Hornoz eta Merketaren hortikan, eta Orgulera itzultzen dira frantsesa. Bueno, ez uste merezi duenik horren inguruan sakontzeaz, eta horri buruzko kronikak asko idatzi dira, eta bakarrik nahi nuen gauza pare bat horren inguruan kontatu ez. Zutearen ondoren eta arpilaketaren ondoren, jakina denez, bai Espainiatik eta bai Inglaterratik ukazio erraldoia etorri zen. Idatzi da, eta niri garai batean iruditu zitzaidan, nolabait oso behartua zen idei hori, konparatu egin zalako Gernikako bonbardeaketa eta Donostiako suizidioa. Behartua iruditu zitzaidan, baina gero irakurri ondoren nazioarteko eta bertako komunikabideek esan zutena, ez dut uste hain behartuak izan zen. Gernikaren bonbardeaketaren ondoren, bonbardeaketen protagonisten artean, etorrezan erantzun bakarra izan zen ukapena. Eta Donostian gauza bera gertatu izan. Eta orduan Donostiako udalak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta beste batzuek manifesto bat kaleratu zuten zabaltzeko komunikabideen artean, eta baita zabaltzeko ere Europako zenbait konsulado eta bajadaren artean. Eta manifesto horri, manifiesto que el Ayuntamiento Constitucional, Cabildo Eclesiástico, Ilustre, Consulado y Vecinos de la ciudad de San Sebastián presentaron a la nación sobre la conducta de las tropas británicas y portuguesas en dicha plaza el día 31 de agosto, eta manifesto hori 1914ko urtarrilak 16an kaleratu zen, eta horri buruz, lehenengo horri buruz esaten da zehatz-mehatz, irakurriko dut gaztelaniaz idatzi dizutelako. El saqueo, el asesinato, la violación llegaron a un término increíble y el fuego que por primera vez se descubrió hacia el anochecer, horas después que los franceses habían retirado el castillo, vino a poner el complemento a estas escenas de horror. Resonaban por todas partes los ayes lastimosos, los penetrantes alaridos de mujeres de todas las edades que eran violadas sin exceptuar ni la tierna niñez ni la respetable ancianidad. Las esposas eran forzadas a la vista de sus afligidos maridos, las hijas a los ojos de sus desgraciados padres y madres. Hubo algunas que se podían quedar libres de este insulto por su edad y que sin embargo fueron el ludibrio del desenfreno de los soldados. Una desgraciada joven, toki askotan azaltzen da, eta ikusten dut azpimarragarriena izan daitekeela. Una desgraciada joven ve a su madre muerta violentamente y sobre aquel amado cadáver sufre increíble exceso, los lúbricos insultos de una fiera vestida en figura humana. Otra desgraciada muchacha cuyos lastimosos gritos se sintieron hacia la madrugada del 1 de septiembre en la esquina de la calle San Jerónimo fue vista cuando rayó el día, rodeada de soldados, muerta toda una barrica enteramente desnuda, ensangrentada y con una bayoneta atravesada por cierta parte del cuerpo que el pudor no permite nombrar. Bueno, polako asko daude, zeren eta handikan zutea eta